Paris 365 sortu zen helburu batekin eta zela akisizio ekonomikoa ez duten pertsonentzako bazkaria ematea urteko egun guztietan. Nik uste dut iniziatiba popular bat izan zela, jende, ez? Ikusten zuten arazoa zegoela kalean eta jendea ezin zutela, hori janariarekin kontatuz eta hasi ziren montatzen fundazioa. Badauzkagu rekurtso ezberdinak. Badago bigarren eskuko denda, badagola bat kale nagusian eta bestea San Anton kalean, eta nolabait dira Pariseko bi helburu nagusiak direla, bazkariak eta gero arropa, osea, duintasun hori bermatzea. Ematen dira 3 otordu, goizean gosaria, ordaindu behar dutela 30 zentimo eta ematen zaie kafea eta edonolako, galletak edo boiok, bueno, gosaria. Gero bazkaria, ematen dugula batetan eta gero afaria direla 8tan. Orduan da hiru bazkari edo janari egunean. Bazkariengatik, 50 zentimo ordaintzen da eta afariengatik beste 50 zentimo. Beraz, bai, egunero euro bat. Txandak badaude bi voluntario direla voluntarioen arduradunak, ez? Eta egunero badago talde ezberdin bat. Osea, badago jendea agian etortzen dela, astean behin, edo badago jendea etortzen dela, hilabetean behin, gero ere badaude taldeak, despentsan ematen diren, repartoak egiteko, baina, antolaketa hori guztia egiten dute, bi emakume direla, voluntarioak eta haiek moldatzen dira eta deitzen diote, norbait ez baldin bada etortzen, birrantolatzen dute, eta hori pixka bat moldatzen gara, voluntarioa nahi duenarekin eta pixka, osea, hori. Taldea handia da, ez? Bai, osea, badauzkagu Egunero kubritu behar da aste osoa, ez? Bai. Jantokira etortzen dira 60 pertsona egunero. Pasa behar duzu gizarte langilearekin entrevista moduko bat eta hor egiten da balorazio bat eta sartzen zara jantokira. 60 pertsona horietatik ehuneko, 30 gutxi gora behera badaude kalean. Yo me llamo Toribio Colchada Lozada, soy peruano y aquí en Comedor ya tengo un año así algo por ahí. Sí. Yo en Pamplona, yo vivo 20, desde el año 2020. No. No, de 2000. 2000. 2000, ¿qué día? Tampoco. No te preocupes. Una amiga peruana me dijo, tú que estás así solo, ¿por qué no acudes ahí en el comedor? Y ahí te van a atender, nos atienden bien. A todos los que no tenemos trabajo, ¿cómo se llama? Me dijo, vamos, me llevó, me trajo. Entonces, por intermedio de ella, conocí aquí. Bueno, la atención es buena para nosotros que nosotros no tenemos trabajo o somos ya de mayor edad, son buenas, una bella personas y nos atienden, nos ven todas las ayudas que nos dan. Sí. Bueno, yo llegué el año aquí de 2017 y el 2018 ya estaba aquí. ¿Por qué? Porque el círculo que yo conocía, ¿no? Y en ese entonces cuando uno viene indocumentado no tiene ninguna opción para nada. Tiene que cumplir la ley, las reglas Entonces, durante ese tiempo se me facilitó, en ese entonces no recuerdo quién estaba, llegué, me dieron la bienvenida y desde esa fecha estoy aquí, 2018. Cumplí los 3 años para obtener mis documentos. Claro que también hubieron personas muy sabias y muy generosas que me apoyaron. Yo incluso sé lo que es la soledad, ¿no? Porque veía, caminaba y no había ningún lugar donde yo poder... Y si conseguía un trabajo, me daban lo que ellos querían, no lo que realmente era. Entonces, pero para subsistir, para pagar tu pasaje, la vía besa, todo ello. Es decir, para los que avanzan, porque hay otros que renuncian, se vuelven, al menos lo que he visto, ¿no? Retroceden mucho, muchas veces se regresan o se van por un sitio o se desvían del camino. Pero gracias a Dios pude superar esa etapa personalmente, encontré par y por eso desde el momento que llegué aquí comencé, dije no, esto va a ser un trampolín y efectivamente así lo ha sido. Comencé, me constituí, me fortalecí, fueron buenos gestores que tuvieron aquí y me incluí también, ¿no? Ese es el propósito, ¿no?, de PARI, de integrar. Y gracias a Dios estamos para adelante. Egon gara beste modu batean antolatzen afariak, guk eman dizkiogu taperrak etortzen diren erabiltzaileei, eta haiek bazkal orduan etorri, taperrak hartu eta haiek gero afaltzeko janaria izateko, ez? Las medidas que se tomaron justamente ha sido por eso, ¿no? Porque el desorden que había afuera, la participación de las autoridades, de los vecinos, fue generando. Entonces, como una medida de precaución y de prevención, está muy bien, acertado. Yo estoy de acuerdo con ello y se nos comunicó a todos que se iba a cerrar, se iba a tomar esta medida y nosotros, vuelvo a repetir, por guardar el prestigio de París y guardar a la familia, para mí está muy bien. Kalean egotea, errekurtso faltak, nolabaiteko desanparo moduko hori, azkenean sortzen duena da, kalean tentsioak egotea, haien artean liskarrak, eta guk azkenean ez dugu medio edo nolabaiteko errekurtso nahikorik, etortzen zen jende guztia, nolabaiteko atentzioa emateko, ez? Eta erabaki genuen, afariak ixtea, baino, helburu batekin, ez? Zela, birrantolaketa hori, barrura begira, zenolako antolaketa egin nahi genuen berriz ere, jantokia irekitzeko eta baita ere, bizilagunekin hitz egiteko eta nolabaiteko sareak sortzeko haiekin, egoera pixka bat, moldatzeko eta ere, egoera hobea, berreskuratzeko. Planteatu nahi genuena ez zen soilik, Parisen afariak itxi ziela, baizik eta Iruñan badagola, esklusio egoera larria, gero eta pertsona gehiago heltzen direla Iruñara eta aurkitzen dira errekurtsorik gabe eta ez dauzkatela inolako laguntzak, aurrera ateratzeko. Eta pixka bat, egoera hori mahai gainean jarri, jakiteko eta haiek beren ardurapean izateko eta nolabaiteko, ekintzak edo neurriak hartzeko. Los presupuestos no queremos que aumenten. ¿Por qué? Porque antes, una anécdota, y esto no es queja por si acaso. Antes llevábamos todos los días a la semana 3 veces nuestro jardín de leche. Había leche, llevábamos para casa. Hoy no hay. Hoy a las 500 creo que hay de eso. Tal vez sea por lo que han reducido las ayudas, no, pero se ve esa necesidad. Nada más. Eso es todo lo que podía yo observar, ¿no? Para que París sea París. Pues. Su identidad de París no tiene que cambiar, tiene que ser la misma que comenzó y yo creo que uno siempre aspira más. Entonces, yo siempre digo, ¿no? Hay que mirar más para adelante, que buscar.